Kaixo, beste galdera bat erantzutera gatoz. Gaurkoa bikoitza da. Ze ondorio ditu larretako abeltzaintza gure lurretan? Eta nola egin daiteke jasangarriagoa? Abeltzaintza eta gure paisaiak askok uste duguna baino lotuagoa daude. Abeltzaintzak larraketa bidez Euskal Herriko zelai eta mendiak itxuraldatu ditu urtez urte. Terminoak argitu nahi ditut lehenago. Abeltzaintza mota askotako izan daiteke, baina larraketa egiten duena da ohikoena gure lurretan. Hain zuzen, animaliak larretan elikatuz egiten dena. Hor jarriko dugu fokoa gaur. Euskal Herrian horretarako erabiltzen diren animaliak nagusiki bi dira. Ardiak eta behiak. Belarjaleak edo herbiboroak dira. Alegia, landarez elikatzen dira batez ere. Horretarako egokitutako digestio aparatuak eta hortzak dituzte. Belarjale basateak ere badaude. Katzak, arginak, herbiak, belarjaleak ezinbestekoak dira ekosistemen oreka eta osasunerako. Funtzio garrantzitsuak dituzte. Hazien sakabanaketa, lurzoruaren ongarritzea edo landarearen azkundaren kontrola. Baina batez ere, belarjalek soilguneak eta belardiak sortzen laguntzen dute. Gure paisaiaren anistasuna areagotzeko bidea zabalduz. Herbiboro basatien gainberarekin, aipatu ditudan funtzio horiek abeltzaintza estentsioak bete ditu pixkanaka. Modu jasangarrian kudeatzen ez bada, ingurumen inpaktu handia izan dezake larraketak. Ona den hori, neurriz kanpokoa bada, kaltegarria izan daiteke. Azalduko du zergatik. Gehiegizko larraketa ematen bada, adibidez, lurzoruaren degradazioa edo higadura ekar dezake. Eta horren bestez, biodibertsitatearen galera. Eta horrez gain, uraren kutsaduraren erantzunle ere izan daiteke. Larraketa faltak bestalde, espezie jakin batzuen gai populazioa ekar dezake. Erantzun diogu lehen galderari, baina bigarrena tokatzen dugu. Nola egin daiteke abeltzaintza jasangarriagoa? Hau erantzuteko ikerlaria proposena Nerea Mandaluniz da. Neikerreko animaliako ezpensaileko ikerlaria eta larraketan aditua. Kaixo, Nerea. Egunon. Larraketa jasangarriagoa egiteko teknika bila gabiltza. Eta zuk ezagutzen dituzu gutxi batzuk, ez da? Bai, larraketa jasangarriagoa egiteko lehenengo uratzen zaidan teknika bada pixkat naturari begiratzea. Eta belarjaleek egiten dutena da, beraien erditze garaia, behar izan gehien duten garai hori, egokitzea belarra ekoizten den garaira. Eta horrez gain baditugu beste teknika batzuk, adibidez, arrasa egokiak erabiltzea, belarra jatera edo baskatzera ohituta daudenak, eta horretarako arrasa rustikoak oso egokiak izaten dira. Horrez gain, beti larraketa entzuten dugunean, normalen izaten da pentsatzen zelaietan edo mendiko larraketan. Baina erdibidean ere badaukagu basoa eta baso larraketa ere beste aukera bat izan daiteke, urteko ziklo osoan sartzeko, eta azkenik eta nik uste gainera nahiko emaitza politak ematen ari dena da larraketa berreratzailea. Eta zertan datza? Larraketa mota honek ditu hirugako garrantzitsu kontutan hartzekoak. Bata da, zelaiak eremu txikiagotan zatitzea, bigarren gakoa da, bertan animali kopuru desentea sartzea, baina denbora mugatu batean, eta hirugarren gakoa, eta hau da garrantzitsuena, da animaliak behin atera ondoren, zelai eta lurtzoru horri nahiko denbora ematea berriz ere errekuperatzeko edo berreratzeko. Eta larraketa mota honek nola lagundu ezake ingurugiro inpaktu horiek gutxiagotzen edo zeonura ditu? Onurak dakartza hiru mailatara, lurtzoruaren mailan, belarraren mailan eta baita ere animalientzako. Animalien kasuan ikusi duguna da gure ikerketetatik ez duela inongo eragin negatiborik esne ekoizpenean ez da esne horren kalitatean ere. Baina bai, onura dauka ingurugiroari begira, esne hori ekoizteko karbono aztarna murrizten duelako. Belarraren kasuan ikusten dena da, belarreko izpena esangarritxu emendatu edo igoiten dela, eta guzti hori dator ikusten ez dugun gauza batetik, eta da lurtzoruarena. Garai hortan edo atxeden ematen digun bolada horretan, lurtzoruak egiten duena da, atmosferan dagoen karbono aske hori finkatu, materia organika bezala finkatzen du, materia organiko horrek ematen dion aukera lurtzoruari da belaki ezaugarriak izatea, horrekin ur gehiago gordetzeko ahalmena dauka, eta horrek laguntzen diona da, bai bizitzari, lurtzoruko bizitzari, eta baita landarei ere gehiago hasten. Eta baserritarrei ere onura ekarriko dira, ezta? Bai, baserritarrei eta ardiei edo animaliei baita, ez dut aipatu lehen, baina eguneroko aldaketa horrek, animaliak egunero zelai aldatze horrek dakarrena da, egunero doazela zelai berri garbi batera, guretzako plater berri garbi bat egunero izatea bezala, ez? Eta hori animalien ikuspuntutik. Eta abeltzainaren ikuspuntutik onurari garrantzitsuena da askoz ere autonomoago direla belarraren aldetik. Belarreko izpena esangarritxu igotzen delako. Beraz, belar gutxiago edo baska gutxiago erosi behar dute eta askoz ere jasangarriagoak egiten ditu baserriak.
Ikusi dugun bezala, abeltzaintza teknika guztiak ez dira berdinak. Kontuan eduki behar da, naturako baliabidei lotutako abeltzaintzak onura soziala ere badakarrela. Izan ere, landa biztanleria finkatzen eta berreskuratzen laguntzen du. Eta bide batez, lagungarria da tokiko baliabide naturalen eta horien erabilera jasangarriaren ezagutza gordetzeko. Ba, gaurkoz nahikoa. Ta bueno, badakizue, beste dozein zalantza edo galdera izanez gero, ba, idatzi iruzkinetan. Hurren arte...